Bueno, aurkezpenetan zesan erabakitzea oso zaila da, niri zaila egiten zait. Batetik aurkezpenaia novela bezain fikzioa delako, ziurrenik. Autoreak egin behar duelako beste fikzio bat idatzi dula uste duenaren inguruan. Eta iruditzen zait idazlea dela gaina ziurrenik bere liburua zitzaiteko persona egokiena. Nire kasuan mintza denbora gutxi pasa delako jakiteko zein dezun eta zein nahi zenun, eta azkenean paperian zer dago. Orduan, zain denbora gutxian zaila da, iruditzen zait hori ikustia. Orduan orain gaina irakurlean momentua da eta idazleek ematen dituztenean beraien interpretazioak iruditzen zaila sartzen nahi diala irakurlearen terrenoan, eta horregatik besteak beste taldotxak entzuten esan gabe da Angel Merekin. Orduan nik emango dut argumentoa gutxi gora bera liburuan atzean jartzen duna, Lurdan eska bat Madrilen biziana bakarturik eta iraganetik baletorkio bezala argazki bat ikusten du metroan doala egunkari baten azalean. Argazki horrek iriko dizkio ondo itxigabe ez dituen zauriak, eta daukan erreakzioa da kulpak batzutan sortzen duen amorruzko erreakzio bat. Bere nerabezaroko institutu garaiko kidekin geratzen joaten da, banan hiltzeko. Lurrik aukeratzen dituen pertsonaiak hilez, gutxi gora bera, hiltzen du bere burua. Inguruaz eta gainerako ez esaten dena, liburuan dago Lurrek oso mediatizaturik protagonistak, eta gaina novela dago lehenengo pertsonaren idatzirik hori gehiago areagotu zen. Gustatzen ez zaionarekiko amorru erreakzio horregatik aukeratu nuen hilketen estruktura, liburua kulparen inguruan dagoelako osatuta. Eta protagonista objektiboki errugun bihurtzak irikitzen dit zigorraren aukera kulpa sentitzen duenari eskatzen dion zerbait. Ez da novela poliziako bat, baina espero dut hori, kuriositatea sortuko dula Lurrek printzipioz esan gabe, desio duen zigor hori lortzen duen edo ez jakiteak. Eta bukatzeko argituko ez, ea galdetu diate pare bat aldiz, eta batzuk seinalatzen ere sentitzen ea liburu autobiografikoan edo ez. Izaten da lehenengo galdera, neskak protagonistan eradina daukalako, Madrilen bizialako, eta tegia protagonistak nire kezka berberak izan ditzakela, baina Xabierri komentatu nion bezala egin zizkian galdera batzutan, kezka berberak izan arren ezberdin aurre egiten die eta beste dimensio bat ematen die, beraz ez dira nire kezka berdinak. Eta pertsonaia guztien artetik erreala bakarra ni naiz, ez daude pertsonaia errealak. Beraz, historiontako pertsonaia guztiak fikziozkoak dira, errealitatearekin erazien koinzidentzia kasualitatea da, eta beste zerbait izatekotan, errealitatearen arazoa.